itzalpetik. Gaur, ez da egunik sortu ilunargin. Ilunargi da lekua. Eta ez da eguzkia atera. Bioteknikariek emergentziazko argi erraldoiak piztu dituzte eta hiriko indar guztia xurgatu dute. Eguzkia mandre atera ez denez, dena piztu dute eta mundu guztian hori gertatu denez, gertatu da, argi indarra bukatzen joan dela. Beraz, dena ilunpean geratu da. Ondorioz, hori, telebista, telefonoa, ordenagailua, farola, semaforoa eta animalia elektroniko guztiak amatatzen joan dira indarrik gabe. Estu eta larri dabiltza biztanleak. Ara eta ona, bakoitza bere aldetik zer egin asmatu ezinik. Ara eta ona. Zer egin. Etxe batean daude Marane eta Amini. Eta Maranek esan dio Aminiri, pin ez dabil, pin da bere arrain elektronikoa. Esan dugu historio hau etorkizun urrun batean kokatuta dagoela. Eta jostailu guztiak elektrikoak dira. Baina argia junda, gastatu egin da, eguzkia ez delako atera. Orduan esan dio, Marane txikiak Amini arrebari esan dio, Amini, pin ez dabil? Bateria bukatuko zitzaion esan dio arrebak. Bai, baina entxufea ere ez dabil? Argi indarra bukatu da eta arrebak. Eta pin? Papo, pin. Betiko? Betiko. Amini, itxaron! Inor ez da oraindik erori haizegailu ibiltari batetik. Segi, esan dio arrebak. Begira, haizegailu ibiltaria. Hori da bereiek erabiltzen duten, guretzako bizikletaren antzekoa. Orduaz ba, eta esaten du txikiak, Marane txikiak esaten dio. Eta zergatik ez digute gusten aitak eta amak bakarrik ibiltzen ba? Ez dakitelako, baina guk badakigu nola ibili. Amini, eta enteratzen badira, lanpetuta daude. Ixo eta segi, venga, guazen! Eta heldu dira, leku berezi batera. Da leku hortan, aipa, esan du Marane txikiak. Hola, ze elefante bitxia! Esan du. Eta Aminik erantzun dio. Ez, barraskiloa da. Kornelio dauka izena. Eta Kornelio elefante barraskiloa nauzue, esan du. Elefante barraskiloa. Eguzkiak alde egin zigunetik, elkarri lotuta bizi gara hemen. Eske, Amini eta Marane heldu dira leku berezi batera, de leku hortan ere aspaldi gauza bera gertatu zen. Eguzkiak alde egin zuen, eta bertako biztanleak zer egin zuten? Elkarri lotu. Zuek ere elkarri lotu. Lotu aitari, lotu amari, lotu zuen arrebari, anaiari, nebari, aizpari. Eta lotzen bazarete, hemen amatxo baldin badaukazu eta hemen aitatxo izango zarete. Aitatxo, Yolanda, amatxo. Ulertzen duzuen, horregatik da Kornelio ere elefante barraskiloa. Biak lotuta egon direnez, bien nahasketa bat, mistura bat, batuketa bat delako. Bueno, orduan, hori izan du. Kornelio elefante barraskiloa naukazue, edo nauzue. Eguzkiak alde egin zigunetik, elkarri lotuta bizi gara hemen. Eta orduan, Aminik galdetu dio, eta noiztik da hori? Ez dakit, erlojuak geldik daude hemen, aspalditik. Egin dute Aminik eta Maranek Kornelio elefante barraskiloa gelditzeko. Eta orduan Kornelio alde egin du pixkat eta galdetu dio Maranek. Etxera zoaz, Kornelio? Aldean daramat nik, etxea. Zorte hon!
Aminik eskutik heldu dio nebari. Goazen esan dio. Arreba nagusiak, Marane txikiari heldu dio eskutik, goazen esan dio. Eta Cornelio Barraskilo elefantea badoa bere etxera. Hala, begira ze aurkitu dute. Kontrolatzen zarete aurpegia. Hau. Eta hau berdina dira. Baina, honek dauka beste itxura bat. Ze ote da hau? Pin, esan du Marane txikiak hemen arrainak ikusi dituelako, baina arrain hauek benetakoa dira. Berak gogoratu da bere arrain elektrikoarekin, jostailuzko arrainarekin, pin, hasi da atzetik korrika batean. Pin itzali egin zen, nora zoaz, esan dio Aminik arrebak. Marane, nora zoaz? Arreban nagusia. Baina Pin atzetik doa arrainen bila. Eta orduan, ikusi du, izaki berezi hori eta galdetu egin dio. Zer zara zu, emakumea ala arraina? Marane txikiak jakin mina dauka. Eta izaki berezi horrek esan dio, biak indarrik gabe gaudenean elkarri heltzen diogu guk eta halaxe sortzen dira ni bezalako emarrainak, emakume arraina, emarraina. Orduan esan dio, Maranek. Baina hemen arraintxo solte dabiltza. Arrainak urari lotuta dabiltza. Eta orduan zer egin du? Emarrainak bere ilea askatu du, lusatu egin du, eta Maraneri eta Aminiri gonbidapen bat usatu die. Nahi duzuen lotu nire hilera, gure herriko kate luze honetara? Ze uste duzu esan dutela? Bai! Eta orduan zer egin dute? Amini eta Marane pozik dabiltza lotuta, zein aske, begira ikusten duzu hemen lotuta dabiltza. Ematen du dabiltzala tiobibuan, eta dabiltzala alako parke atrakziozko parke batean, jolasean, batzutan askatu egiten dira. Eta gero, pixkat solte ikusten direnean, berriro ere sokari hiltzen diote. Lotuta aske, jolasean posi dabiltza leku eder hortan, ze leku hortan gauza guztiak elkarri lotuta daude. Orduan, inoiz ez zara bakarrik sentitzen, beti dagoelako norbait, eta sokari hiltzea da, hor daukazun modua norbaitekin egoteko. Hemen amertzen da, bitu? Marane, txikia, tiobiboan bezala dabil. Eta letrak ere jarri ditu gorrela, tiobiboan. Bai? Aminik ezin kendu etxetik burua. Ez, burutik etxea, alderantziz. Izan ere, Amini handiagoa da, eta handiagoa denez, gogoratu da, nondik etorri diren, zergatik etorri diren, zeren bila etorri diren, karo, beraien etxean, beraien hirian, ez dago argi indarrik, eguzkiak alde egin duelako, eta hain justu ere etorri dira ona, nola lortu indarra, ikasteko, edo ikusteko, edo ikertzeko. Eta orduan konturatu da, etxera bueltatu behar dugu. Baina Marane txikiagoa da, eta posi da bilan jolasean, gora eta bera. Orduan esan dio Amini, itzultzeko garaia da, bai, emarrainaren sekretua zabaldu behar dugu hirian, gure hirian. Emarrainak esan diena, eta Corneliok ere esan diena, denak elkarrekin egon behar dutela, lotuta argindarra, eta baita ere, gauzak lortzeko eta egiteko indarra, eukitzeko. Orduan, sekretu hori eraman behar dute euren hirira. Orduan, esan du Aminik, venga, Marane joan behar dugu, eta Marane txikia berriro ere, eta Pin, berriro piztuko zaiko erakuten garenean eta hau guztia esaten dugunean. Ez dakit, esan du Aminik. Heldu dira, itzuli dira hirira, eta hirian zer dago? Dena ilun. Ja ez dago argirik, ez dago bateriarik, ez dago pilarik, ez dago ezer. Eta orduan Amini pentsatu du, beranduegi heldu gara, ne. Eta orduan, Marane txikiak zer egin du, ikusten duzu hemen?
Ikasitakoa esan du ozen hiriko parkean. Eta esan du, kate bat osatu behar dugu elkarrekin. Eta hoixe egin dute. Da katea osatzerakoan gauza guztiak elkartu dira. Ez bakarrik pertsonak, Pertsonak, abereak, landareak, haziak, dena, zomorroak, dena, ikusiko duzue. Eta isilune baten ondoren, errekak gatzari hots egin dio. Eta urkaziak balea busti du. Eta baleak haizea muxukatu du. Eta haizeak lainoak erakarri ditu. Eta euriak bareari deitu dio. Eta barea haritzera igo da. Eta haritzak Mariorratza gonbidatu du. Eta Mariorratza hostoan pausatu da. Eta hostoa belartzara erori da. Eta belartza Gereziondoari hurbildu zaio. Eta Gereziondoak argia eskatu du. Eta orduan, Marane txikia ideia bat izan du. Denak elkarri lotuta daudenez, katean, zer egin du? Marane txikiak esan du. Eguzkia mandrearen gana joateko eskailera bat osatuko dugu gora. Eta hoixe egin dute. Bata bestearen gainean jarri dira, eta azkenengoa zer izan da Marane txikia. Eta Marane txikia eguzkiraino heldu denean esan dio eguzkia mandreari. Eguzkia mandrea, jantzi berriro zure urrezko soinekoa. Eta zer uste duzue egin duela eguzkia mandreak? Hemen erdi negarrez dago. Izan ere ordura arte negarrez egon da eskutatuta. Badakizu zergatik? Bera, egunero ateratzen zelako, eta inok ez ziolako kasurik ere egiten. Inok hartzuan denborarik hartzen, berari begiratzeko. Triste zegoen, baina hori ikusi duenean mundu guztia lotuta, elkarri lotuta, goraka, beraren gana joan diela, eta Marane txikiak esan diola, eskatu diola mesedez, berriro ere bere urrezko soinekoa janzteko, zer egin du? Malkoak lehortu, eta berriro ere bere urrezko soineko politia, ederra, argitsua eta beroa jantzi du, eta zer egin du? Izugarrizko egun sentia, egun berri bat sortu du. Izan ere, eguzkiari esker bizi gara gu hemen. Hori egin duenean, mundu osoko biztanleak pos-posi jarri dira, eta zer egin dute? Berriro ere, elkarri heldu diote, eta elkarri heltzea, zuek ere, elkarri heldu, zer sumatzen duzu eskuan? Berotasuna. Eta horrela denak elkarri lotuta, elkarri eskutik lotuta, eguzkia mandreari begiratu diote. Ez behin, handik aurrera, egunero jarkitzen direnean danak eguzkia mandreari begiratzen diote eta eskerrak ematen diote egunero atera egiten delako. Harrezkero, ilunargiko biztanleek goizero hartzen dute tartetxo bat elkarri helduta eguzkiari ongi etorria emateko lanera joan, baino lehen, eskolara joan, baino lehen, haren indarra jasotzeko eta gustorago bizitzearren. Itzalpetik.
egia.